Beno, lehenengo eta behin, zorionak Ainara Romerori egindako lanagatik software programa berri bat egitea ez da lan makala, gero, benetan txalotzeko modukoa eta horrexatik ba, bijoaz hemendik nire zorionik handienak. Berni du izena jolasonek eta esango izue gutxi gora bera zertan den programa. Programa ba, ikaskuntza zailtasunen zeinu lasterrak azaltzen dituzen lau urteko aurrei zuzendutako programa da. Euskeraz dagoena eta ba, etorkizuneko irakurketa bere ganatzeko beharrezkoak diren gaitasunak indartzen dituen tresna dela esan dezakegu. Eta gaitasunei dagokienez, esan dezagun programa honen bidez, ba, bost gaitasun lantzen direla. Alde batetik kontzientzia fonologikoa, bigarrena hitzezko oroimena, hirugarrena kontzientzia alfabetikoa, laugarrena ahozkoaren ulermena eta bosgarrena idatzitakoaren kontzientzia. Ondoren ikus dezagun interfazea eta esan bezala lan mardula txalo dezagun. Agurtardi, ona hemen Ainara Romero Andonegik egindako jolasa ba, dislexia problemak antzeman ahal izateko. Eta orain ikusiko dugun bezala, ba, programa exekutatzeko, abiatzeko alegia ba, zuen izena jarri beharko duzue, irakaslearen izena jartzen da. Kaixo Mikel Berni naiz, Berni du izena, klik egiten dugu eta mailak agertzen zaizkigu. Beraz, has gaitezen lehenbiziko mailarekin. Ikusten denez oso jolas polita da eta aproposa hain zuzen umeentzat.